Bai, bueno, egun hon eta ongi etorri guztioi, eta eskerrik asko gaurkoan ere deialdiari erantzun duzuelako. Eta bueno, gaur dei bat egin nahi dizuegu, bai, Donostiako udaleko euskara zerbitzuak, euskaltegi eta baita zentro homologatuek ere, eta da, euskara ikasteko deia egiten dizuegu. Eta horretarako, azken urteetan erabili dugun leloari berriz ere, heldu diogu, euskaldun izate, leloari zehazki. Eta zergatik, bi arrazoi borobiltzen ditulako edo uztartzen ditulako, batetik, euskaldun den horrek jarraitu dezakelako euskaraz ikasten, euskara garatzen, euskara hobetzen, eta euskalduna ez denak, hau da, euskara ikasi nahi duen horrek ere, euskaldun izatzeko aukera ere, euskalduntzeko aukera ere baduelako, ezta? Beraz, mezu bikoitz horrekin, gizarte osoari, dei egiten diegu, iraiontatik aurrera, euskara ikasteko, bide hartu dezaten. Eta kasu honetan, aurten bide lagunak ere baditugu, bai Donostiako udaleko euskara zerbitzuak, zentro homologatu eta euskaltegiek, eta kasu honetan dira, arraunlariak, Donostia arraun lagunak, eta baita ere Donostiarra traineruko kideak, eta baita ere zientzia eta ezagutzaren bueltan dabiltzan ikerlariak ere. Zergatik, kirol esparrua garrantzitsua delako, azkenean kirolak gizarte guztia bustitzen du, eta hauen jarduerak eta praktikak eragin zuzena daukat, baita ere geure inguruan, eta horren isla bezala, gero xeo bideotxo bat jarriko dizuegu, eta bestetik arlo sozioekonomikoa ere garrantzitsua delako. Hiri honetan, zientzia eta ezagutzaren esparruan aurrera pauso handiak egin dira, 6.000 ikerlari ditugu hirian lanean, barne produktu gordinaren 3,6 da, eta horrek guztiak adierazten digu, badirela garrantzi handiko bi esparru. Eta horiek adibide bezala hartu ditugu, bertan ere, kirolean, arlo sozioekonomikoan ere, euskaraz jardutea garrantzitsua delako. Gero, Anak ondo azalduko dizue, baina eskaintza zabala dugu, euskaltegietan, zentro homologatuetan, ohikoak ditugun ikastaroak, ordutegi zabalekin, auto ikaskuntza ere hortxe daukagu, baina egia da, azken urteetan, xede bereziko ikastaroak ere gora egin dutela, geure asmoa delako errealidade guztietara iristea, eta hortan, egia da, azkeneko urteetan, xede bereziko ikastaro gehiago, edo eskaintza gehiago dauzkagula, edo eskaintza handitu egin dela. Eta, baita euskara zerbitzutik, ikusi dugu azken urteetan ere garrantzitsua dela, etorri berriei ere arreta berezia eskaintzea. Geroz eta gehiago gara Donostian, geroz eta bizilagun gehiago ditugu, eta haien gana ere iristeko beharra ere badaukagu, euskara jaso eta hartu dezaten. Hau guzti aurrera emateko, datozen hilabeteotan Donostiako udaleko euskara zerbitzuak 240.000 euro bideratuko ditu, ondo dakizuen bezala, diru laguntza eskatu daitekelako, aurreko ikasturtean 1.136 eskara izan genituen, eta horietatik gutxi gora bera 180 edo emaitza edo erantzun positiboa izaten dute. Informazio gehiago nahi bali baduzue, Donostiako udaleko donostia.eus web orrialdean izango duzu eskura, baita ere Donostiako udaleko euskara zerbitzuan, konstituzioen parantzan, edo baita ere zentro homologatu eta euskaltegietan. Gutxi gora bera hauxe, nik aipatzeko neukana, esaten didate, bi hitz ere gaztelaniaz egin behar ditu dela, ze azken finean, euskalduntze hori ere, euskaraz ez dakitenei bideratuta dugulako. Orduan, hoy desde el Servicio de Euskera del Ayuntamiento de Donostia, desde los centros homologados y los euskaltegis, hacemos un llamamiento para que este curso, 2024-2025, todas aquellas personas se animen a aprender euskera. Y para ello hemos empleado un eslogan ya empleado anteriormente, pero porque cumple dos objetivos muy bien. Por una parte, quiere llamar la atención a aquellas personas que ya son euskaldunas, a las que se les invita a que sigan euskaldunizándose y a que sigan mejorando y desarrollando su euskera para hacer frente a nuevos retos comunicativos que puedan tener. Y luego también quiere llamar la atención a aquellas personas para que aprendan euskera, para que se euskaldunicen, ¿no? Y con esa doble misión, con ese doble objetivo es por el que estamos hoy aquí, para animar a todas esas personas a que se acerquen. Para ello, los euskaltegis y centros homologados de la ciudad tienen una amplia oferta de cursos
pues las tradicionales con toda su oferta. También el autoaprendizaje, y cada vez son más también los cursos destinados a sectores o a segmentos más concretos. Es nuestro objetivo llegar a cuantas más realidades mejor, y es cierto que los euskaltegis y centros homologados cada vez ofrecen mayor precisión a la hora de dar respuesta a todas las necesidades comunicativas que podemos tener en diferentes ámbitos, ya sea dirigidos a personal de comercio, de hostelería, a desempleados, dirigidos a padres y madres, a personas jubiladas, a inmigrantes o también a jóvenes entre 16 y 18 años, por ejemplo. Son realidades a las que queremos hacer frente o a las que queremos llegar. Y para todo ello, pues un año más el Servicio de Euskera ofrecerá también ayudas económicas que se pueden solicitar. Y bueno, pues dicho esto, si se necesita más información, web del Ayuntamiento de Donostia, Servicio de Euskera del Ayuntamiento de Donostia, o también centros homologados y euskaltegis. Eta hoixenik behintzat kontatzeko neukana, eta orain Ana Arregik hartuko du hitza, bera da tor euskaltegi eta zentro homologatuen ordezkaritza txukunean, eta bueno, nahi duzunean zeure da hitza. Eskerrik asko. Horrea. Eskerrik asko. Gelitzen da. Bueno, egunon guztioi. Eta eskerrik asko, torri zaten hoi. Arraun taldekoak eta gonbidatuak eta baditugu, eta, bueno, eskerrik asko. Bueno, berak erabaki beharko du euskara